Kaixo Gabon eta ongi etorri Berbaz saiora. Osteguna urtarriak 12. Gaurkoan besteak beste energia nuklearra izango dugu hizpide. Izan ere dakizuen bezala, Garoñako zentral nuklearra 2013an itxi beharkoan, 2019an ixteko aurreikuspena dago. Segurtasun nuklearraren kontseiluak berak helarazitako txostenaren arabera edo datuen arabera, beste 10 urtez luzatzeko aukera ematen du zentral nuklear honek. Honen inguruan aritzeko prest eta beste gai batzuren inguruan aritzeko ere prest gaur gurean, alde batetik Imanol Alvarez, irakaslea bera, Gabon. Gabon. Bere ondoan Atxarte Salvador, abokatua bera, Gabon. Gabon, bai. Eta beste aldean, Xabier Risasa, pentsionistak martxaneko kidea, Gabon. Bai, Gabon. Eta bukatzeko Gorka Gartia, Berriotxoak, plataformako kidea besteak beste, Gabon. Geixo, Gabon, bai. Askok buruan dute oraindik ere Txernobileko krisi nuklearra, baina badira ere teknikoki egoera honean egonda, zentral nuklearrek elektrizitatea modu merkean ekoizteko aukera ematen dutela uste dutenak. Hasieran esan dugu, segurtasun nuklearreko kontseiluak dioela 10 urte luzatzeko moduan badagoela. Ez dakitzele iritzi duzuen zuek horren inguruan, teknikoki egokia balitz elektrizitatea modu merkean ekoizteko modu egokia da? Badirudi, badala merkea. Kontua ez da hori, kontua da, zelako arriskuak dituen, bai orain, bai gerora begira. Eta dana dela, niri iruditzen zaidana da, adar jotze bat dala egiten ari direna Garoñarekin. Ze nik gogoratzen dut Lemoiz egin nahi zuten garaian, nola esaten ziguten, 3 hamarkadatan, ez zela problemarik egoten, oso seguruak zirela, baina hori bai, 30 urte pasata gero itxi behar zirela, eta ondo itxi, zementozko kutxa bat eginez ez dakit zenbat, kontu handiz. Eta kalkuloak eginda, uste dut Garoñak bete zituela 30 urte 2001an, beraz 40 urte bete berri omen ditu. Eta, berri ez dakit, baina beteak ditu gutxienez. Ze orain konturatu berri naz ni hori bai, eta 12an gaudela, 2012an gaudela. Eta gero, aurreko gobernuak esan zigun, 2009an itxi beharrean, hasiera batean esan zuten 2009an itxiko zutela, eta 13an itxiko zutela. Oraingo gobernu, Madrilgo gobernuak dino, 13an bez, 19an, horren seguruak baziren, baina 30 urterako nik ez dut ulertzen nola egongo diren 50 edo ez dakit zenbat urtetan martxan. Eta gainera esaten digute, bai oso seguruak direla eta bar, baina ikusi dugu, hainbat eta hainbat istripu egon direla, batzuk larriagoak, beste batzuk ez horren larriak, eta istripuetako batean zentrala zen Garoñaren bizkia. Orduan, horren segurua badirudi ez dela. Gero, lehengo egunean enteratu nintzen, egon zala beste bat Siberialdean, baina ez zutela esan bere momentuan, hori izkutuan izan dutela, luzaroan, auskalo, ezote dagoen beste, egon ezote den beste istripurik izkutuan segitzen duena, ez dakigu. Baina ezagutzen ditugula, ondorioak ere ikusi ditugu, oso larriak eta latzak izan dira. Beraz, niri ez zait inoiz oso fidagarria iruditu energia mota hori, egia izan arren egia baldin bada. Oso modu merkean edo beste sistemetan baino merkeagoan lor daitekela argia, hori egia, edo argia, esan edut indarra, ez? Hori egia balitz ere, nien nintzateke horren aldeko apostua, ez nuke egingo apostua horren alde. Fukushima aipatu duzu, istripua aipatu dituzu ere bai, eta adibidez, energia nuklearraren aldekoak esaten dutena da, Fukushimaren kasuan, bigarren belaunaldiko erreaktorea zela, beraz zarkitua dagoela, eta beraz arazoa hori izan zela, ez? Egia da Garoñakoa horixe bera dela, beraz, reaktore berriak jartzekotan eta benetan teknologia berri horiek aplikatzekotan, zuzeu alde, ala kontra? Ni kontra. Eske, grazia egiten dit termino horrek izatea, merkea da horrela ekoiztea energia, hombre. Merkea dirutan, baina atera daiteke oso agaresti, Imanolek esaten duena. Nik uste dut,
ezin dela eztabaidatu zentral nuklearrak arriskutsuak direnik. Hori horrela da, eta punto pelota. Eta Garoñak berak eukitzen ditu askotan intzidentziak uste ditzen saiola, ezta? Horrela arazoak dituenean, geldialdiak dituenean, arazoak zelan da, suministroarekin, bestearekin, intzidenteak dira, intzidentziak ez dakiz zelan, esaten zaio nolako eufemismo batekin. Iruditzen zait oso arriskutsua dela, eta bitu, Siberian istripu bat egon baldin bada, eta ez badigute kontatu izango da, beldurra esedatzeko, baina behintzator, ez dakit dizen olako populazioa egongo litzateken horre afektatua istripurik egotekotan. Baina eske planteamendua zentral nuklearrena, eske arriskutsua da, zeratik, orduan niri merkea izatearen kontzeptu hori esait iruditzen osoa, eta esait iruditzen egi osoa. Eta bestalde, despistatu da naiz. Bitartean galetuko diogu Xabierri. Ez, merkea dela energia mota hori, eta ez dela kutsakorra, esaten dute, ez? CO2 oso gutxi zea botatzen duela girora, hori behar bada CO2-rena egia izan daiteke. Beste merkearena, hasieran behintzat inbertsioak izugarriak dira. Eta gehiago oraindik belaunaldi zaharretako zentralak baldin badira. Horre alde batetik urte asko suposatzen dute, obra bukatu arte, esaten dute 2-5 urtera bitarteka. Eta gero, eta dirutza hori da, dirutza izugarriak. Orduan, gero hori errentagarritasuna atera behar zaio, ez? Eta enpresak, hori kudeatzen duten enpresa badakigu zeintzu dira, hemen Nukleor da, eta bere Nuklenor, eta gero beraren parte hartze edo akzionista nagusiak Endesa eta Iberdrola, beraientzat noski, beraiek horre gastu horiek eta beraiek bosta esola, beraiek hortik errentagarritasuna ateratzen dutela, egia da. Baina, gero arriskuak hor daude, eta, Frantzian esate baterako, estatu frantziarrean, eguneko iaia 80, eta masaia horrela, energia nuklearratik ateratzen da, energia elektrikoa, eta aldiz, eta orain enteratu gara, bapatean, kontrolatu dira guztiak errebisatu behar dituztela, aztertu behar dituztela segurtasun aldetik. Horrek suposatzen dira, antza denez, 1.000 milioiko euroko presupuesto dira. Horrek esan nahi du, beraiek ere, eta naiz eta beraien teknologia propioa izan, horrelako gastu egin behar badute, seguritatea neurtzeko bergiratzeko, suposatzen dut, arriskuak daudela, oso larriak. Nik ez dakit, gero beste alde batetik, Gasteiz antza denez, Green City horrelako zehose izan datu dute. 42 kilometrora, bapatean horrelako zentral bat eukitzea, bigarren belaunaldikoa eta Fukushimaren bizkia, ez dakit oso ez dakit kontraesankorra ematen du, ez dakit alde hortetik bakarrik. Ni ez nuke aldekarrieneko, baina papelian eta teorian oso ona litzateke nire ustez energia nuklearra, baina hori beti esan da papelean, ez da? Hori teknologia handia behar du, diruare atzetik desente, eta gero tekniko eta jakitun guztiek esaten dutenez, horiek zentral nuklear horiek badute iraupen bat, ez dakite iraungitu, ez da kaduko den, berdin dio, badauke iraungitu egiten dira, eta orduan hortik aurrera ja ezin dira martxan jarri. Printzipio gauza horiek mundu hau errealitatez aparte izango balitz eta papeletan agertzen den bezala perfektua edo behintzat jartzen duen bezala izango balitz, ondo legoke nire ustean, ze oraingo gizarte, mendebaldeko gizarte honek behar dituen energi kopuruak eta oso handia dira eta hori kontutan harturi munduaren 3 laurdenak kanpoan uzten ditugula. Orduan, mundu guztia berdin bizi beharko bagina, orduan energia kopurua oraindik eta handiago litzateke. Baina gertatzen dena realitatean, orain dako zagunez krisian gaudenean dirua falta da, eta dirua leku guztietatik saiatzen dira gestorek kentzen, eta hori noski segurtasunaren kontra doa, zentral nuklear horien iraungite urteen kontra, eta horregatik behin eta berriro Garoñari prorroga horiek ematen ari zaizkio gobernuak,
Eta klaro, horrek atzetik dakarren guztia, energia nuklearra oso arriskutsua dela, arriskutsua izatetik aparte, lurrean denbora pilo bat egiten duela eragina, eta klaro, mundua edo bizi garen planeta finitua dela, bere mugat dauzka, eta oraintxe bertan krisian kontuarekin, zentral nuklear guzti horiek pixkanaka faiatzen edo joango balira, azkenean gure planetarekin amaitu genuke, edo bintzat guk ezagutzen dugune bizia amaituko litzateke. Orduan, karo, eske... Krisiak azken finean irakurketa bikoitza du ez, alde batetik dirua ez dago, eta beraz, olako eraikuntza batek prezio altua suposatzen du, baina beste alde batetik ere, atituek diote, hori, gero, eraikuntza fasea garestia dela, baina gero merkeagoa dela ekoizpena. Orduan, krisiaren kontuak irakurketa bikoitza luke. Alde batetik, zelan inbertitu orain momentu honetan horrek suposatzen duen gastuarekin, baina beste alde batetik, gero badakizu ere, merkeagoa izango litzatekela. Orduan, pixkat hor badago irakurketa bikoitza, ez? Gaur dauden zera, antza denez, datuak hori izaten dut, ez? Gaur dauden zentral nuklearretatik gehienez ateratzen da 20%, ez? Konsumitzen den 20%. Hori ugaritu nahi izango bagenu, zentralak ugaritu beharko lirateke, horrek zer suposatuko luke, ez? Claro, krisia zuk aipatzen duzuna, krisia hor dago, baina inbertsioak askoz handiagoak izango lirateke, ze 20%tik pasatzeko ez dakit Frantziar estatuko maila horretara, goia zerako inbertsioak egin beharko lirateke. Ez dakit horrek, bere alde eta bere kontra daude, baina horiek... Eske, karo, hor beste egia da guzti hori, baina gero Kiotoko horrek Txinari adibidez esaten ari diona, bere CO2ko emariak edo horiekin murrizteko edo amaitzeko, edo, karo, eta Txina berez orain justo desarrollatzen ari den estatu poteretsu bada, mundu mailan gainera hor punta-puntan ibiliko dena, eta horrelako estatu bat izen diozu, derrepenten esan, Mendebaldeko herrialdeko orain artean kutsatuko guztia, eta orain, zuek atzerago, gerotik atzerago zatozenez, geldirik egon martzaret, eta orduan gauza kumplitu, ez dakit. Beti ere orain justo, gerora ikusita elektrikak izango dira ziurrenik mundu honetan pisurik gehienena eramango dutena, politika mailan eta potere mailan dinot, eta hortik ere justo orain petrolioan eta erregai betikoen fosilen kontu hori guztia amaitzear omen dagoenez, hauek izango dira orain arte, ez dakit, Texaco eta mundu mailako petrolera handi horiek izan duten poterea, Iberdrolak eta energia mailako beste enpresa horiek hartuko dute. Orduan, hor dago poteren arteko ere tinka bat edo kinkalarri bat, eta horren artean ari dira zer egin ikusten, eta nik uste gobernue, gutxi gora bera, batzun eta besteen eraginak jasotzen ari dira, eta oraingo honetan, Garoñaren kasuan, egia da, lobby horiek oso faktore determinantea direla, Rajoy edo egongo delarik, esango duenaren, arabera. Aipatzen dugu denbora guztian, merkea izatearen kontu hori ez. Azken finean aldekoak diotena da, uranioa mundu zabalean banatuta dagoenez, era homogeneoan gainera, horrek suposatzen duela, prezioa egonkor mantenduko dela. Hala ere, horren aurrean, zentral nuklearren kontra daudenek diotena da, kontua baldin bada, erregai merkea erabili behar dela, eguzki energia ere hor dagoela ez. Baina horrek ere badu beste irakurketa bat, azken finean eguzki planen arazo larriena kostua ere bada. Oso garestia dela. Bai, nik ez dakit egia esan zein den irtenbidea, atxartek nolabait apuntatu egin du, baina segitzen baldin badugu, askotan komentatu dugu, trafikoari buruz, kotxei buruz eta kutsadurari buruz oroar hitz egin dugunean, segitu jarraitu nahi badugu aspaldin hasitako bidetik, eta denok nahi badugu gero eta energia gehiago kontsumitu, zorionez, bai, asmatuak izan dira gutxiago kontsumitzen duten bonbilak, baina horrekin ez dugu konpondu problema, ez? Ohitu beharko genuke denok, baita neuk ere, agian gutxiago kontsumitzen, baina gero eta gehiago kontsumitzen da, ezta?
alde batetik aurrezten da, baina beste alde batetik asmakizun berriak agertzen dira, makina berriak, gaur adibidez egon gara komentatzen, omen daudela, nik nekien armairu antzeko batzuk arropa lehortzeko, horrek, bai, sartzen duzuz, eskegita eta lehortu egiten du arropa. Eta, suposatzen du, horrek kristolako energia kosto izango duela, ez da? Suposatzen dut. Eta orduan, gero eta erosoago nahi dugu bizi denok, eta orduan garbigailuarekin ez geneukan nahikoa, bueno, esan du lehortu, lisatu esan nahi nuen. Lehortzeko badaude beste makina batzuk, baina orain asmatu biztuzte lisatzekoak, ez? Bueno, ez dakit orain edo orain gutxi, bai, armairu antzeko batzuk, eta hor lisatu egiten da berez, eskegita egonda arropa. Eta horregatik esan nahi dut, egunetik egunera, gero eta asmakizun gehiago, gero tramankulo gehiago, denak energiaz mugitzen direnak, funtzionatzen dutenak, eta denok erabiltzen ditugu, eta pozarren, orduan, energia nonbaitetik atera behar da. Dana dela, bueno, nik bete esaten dute, realistak izan da, oso zaila da horri buelta ematea. Segurazki gero eta energia gehiago behar izango dugu guk, eta baita ere, lehen aipatu duzun bezala, deitzen den hirugarren munduan ere, ziurazki gero eta energia gehiago hasiko dira eskatzen, erabiltzen eta bar. Orduan, bilatu beharko da modua ateratzeko, baina nuklearra da modua, bai dirudienez merkea da, dirudienez, kakoen artean, eta beti ere diru aldetik ikusita atxarteko ondo esan duen bezala, baina ez dakit, berriro dinot, ez dakit merezi duen, ez? Zer lehen aipatu ditugu, oraingo zera, ondorioak, baina gerorakoak ere komentatu dut egon badaudela, eta egia da ez dakitela zer egin hondakinekin, ez? Hilerri nuklearrak eta esmatu dituzte, baina horrekin ez da konpontzen problema. Horrekin problema nolabait zentralizatzen da hainbat gunetan, baina nolabait bakarrik, zerbait gertatuz gero uste dut eragin zera gunea nahiko zabalagoa izango zala. Eta, bueno, lehengo egunean egon nintzen irakurtzen, hainbat eta hainbat alternatiba bilatu zibili direla, batzuek nahi zuten bota lurraren erdialdera, baina erdialdera, ez? Eta gero konturatu ziren, bueno, baina sumendietatik ateratzen dena, egunen batean, izango zen nuklearra be, bai, ez? Claro, botatzen baditugu hondakinak lurraren baitara, gero hori ere atera daiteke, besteak beste, sumendietatik. Orain, badirudi egiten ari direla kristolako putzuak, kilometrotako sakonerako putzuak, hor sartzeko hondakinak. Oso segurua komen dira, ez dakiz zementuz, metalesko eta ez dakiz zenbat gauzez egindakoa komen dira, baina nork ziurtatzen du hori lurrikara bat egonez gero benetan ez dela apurtuko eta. Orduan, benetan, inork ez dakiz zer egin hondakinekin. Asmatuz eta asmatuz dabiltza, baina berriro dinot, ez naz fidatzen, eta nik nahiago nuke bestelako orain hasi dira mareekin gora eta bera, inoiz zera oso ondo erabilita momentu honetan esan nahi dut, gora eta bera. Eta, bueno, eguzkia aipatu duzu, garestia da hasiera batean, garestiaren bada hasiera batean nuklearra, gero ez dakit. Bestelako alternatiba horiek, zelan ikusten dituzu adibidez energia eolikoa, eguzkiarena? Energia gutxi atatzutela, orduan bastakit. Marena hori oso ondo dago, gero, bueno, orain eolikoakin eta txoriak akatzen dituztela eta guzti hori ere, eta amendiak ere itxusitu egiten dituztela eta ni hori ere nahiko mendizaldean nintzen gari batean eta egia da holako zer bat aurkitzea mendi baten tontorrean edo zera, mendizarra baten luzera guztian nahiko gola dela. Baina marena eta guztia nahiko ondo, gero beste eguzkian eta guzti hori, nik suposan dut ere, dirua gastatezkero eta lekua edukizkero, probetxakarria ditzatera, baina nuklearra daukan koska hori gorago oso energia ondi ateatzeula eta, bueno, orduan jendea hori betikoa da, jendeak jakin beharko du edo ikusi beharko du zer nahi duen eta gaur egunean daramagune bizi modua, mendebaldeko bizi modu hori mantentzeko energia erruz
gastatu beharko dugu, eta hortan nik uste aukera gutxi dagoela energia nuklearrari ezetza emateko. Nik uste dute teknologia aurrera darraila eta teknologia aurreratzen ari dela asko alde guztietetik eta arlo guztietan. Energia nuklear barruan ere bai, laugarren antza denez, laugarren belaunaldian edo omen gaude, eta horre ere, segurtasun aldetik eta batez ere prozesuen aldetik, energia lortzeko prozesuen aldetik aldaketa handiak ematen ari omen dira, ez? Hori, ondo, baina beste arlotan ere nik uste dute teknologia aurreratzen ari dela, eta alde horretatik ere nik uste dut horrez daudela mugarik, eta nik espero dut beste bai eguzki energia, bai eolikoa, bai beste batzuk, mareatik sortutakoa ere, nik uste dut aurrerapenak emango direla. Nik arrisku beste bat hemen aipatu ez duguna eta ikusten dut ere, gero eta lasterka armamentistikoaren barruan, horre nuklearrak ere eskaintzen dituela, kriston mesedeak ikusten nahi gara egunero, ez? Eta, zoritxarrez, batzuk eskutan daukate arma hori lortuta. Orduan ez dakit hori ere aztertu beharko litzateke, baina, Atxarte, batzuek diote gainera, eragin negatiboa izan dezakela lehiakortasun eta industriari dagokionez, izan ere, energia elektriko kantitate handiak kontsumitzen dituzten enpresak behar bada, beste leku batera joan daitezkelako. Horrek suposa lezake lehiakortasun arlo horretan ere behar bada. Ez dakit, beti iruditzen bai krisiarena, bai horrelako argudioak iruditzen zaizkit komodin, beti Siria sartzeko, ez da? Beti zaindu behar omen dira estamendu batzuk, oso, ez dakit, badirudi beti daudela gauza batzu beste batzuen ganetik. Ez iruditzen zaizkit, nahiko argudio hutsak eta errezak horrela zabaltzeko, ez? Baina ez dut uste benetan hor dagoenik problema. Nik ez dut uste energia ekoizteari utzi behar zaionik, egin behar dena da, bilatu beste modu batzuk, ez? Eta nik uste dut ganera bebai, kontsumoan bertan, Imanolek dio, oso zaila dela badaukagun kontsumo maila eta dauzkagun sortutako behar horiek atzera botatzea eta bar. Nik ez dut uste egun batetik besterako kontua izan daitekenik, baina nik bai uste dut hor, nahi izatekotan eta borondatea izatekotan, eta ez dinot borondatea zuk edo nik. Hitz egiten ari naiz planifikazio bati buruz. Benetan datuek esaten badute, energiarekin eta energiaren ekoizpenarekin arazo badaukagula eta erregai fosilak zera mugatuak direla, hau eta beste, nolabait kutsadura dela, eta hor behar da planifikazio bat, maila guztietan, bai ekoizte aldetik eta baita kontsumitze aldetik, bai. Eta zaila izateak bez, ez dut uste izan behar duenik bez muga, badibidez hori kontsumoa, ohiturak eta horrelako gauzak pixkanaka aldatzen saiatzeko. Eta ez dinot, norberaren iniziatibatik, txapo, hitz egiten ari naiz, ez ozer planifikatuari buruz, eta beste horren beste, sortzeaz eta distribuitzearekin bebai. Hau da, ez da egun batetik besterako bebai, baina eske seguru nago, adibidez, etxeetako energia, beharrezko energia, ez egun batetik bestera, zorre bebai inbertzio handia eskatzen du, baina badaude alternatibak. Orain adibidez, auzoko rehabilitazioak direla eta auzokide guztiak ari dira interesatzen, aber zeintzen modu daude, kezi gasari engantzatu, kezi besteria, eta beste. Badaude, invento pila bat. Eskatze dutena bebai hasiera batean desenbolso bat, baina gero epe luzen ateratzen denen askoz merkeago. Gauza horiek segatik dira hain minoritarioak, hain ez ezagunak, segatik ez daude lagunduta instituzietatik direnean alternatiba ekologikoak, diren alternatibak. Hau da, guzti hori segatik ez da planifikatzen eta nola baita egin, norberaren kontsumoa edo enpresa baten kontsumoa edo ez dakiz zer, ustea dana, salbese quien pueda, eta bakoitzak egin dezala, ez dakit, nik uste dut, talen aipatu da hortik, ez da, badaude hor interes batzuk, badaude lobby batzuk, eta badaude energia batzuk azpikoak ez direnak ikusten, ez? Eta azkenan horrelako argudioekin, ez krisian gaude, eta hau energia nuklearra oso merkeada ekoiztea. Bai, klaro. Eta hori da, eta zer egiten dugu hondakinekin, eta zer egiten dugu bestearekin, eta zer egiten dugu zerbait gertatzen bada, ez? Ez dakit, iruditzen zait, azkenean dena dela azaleko eztabaida batean gaudela benetako arazoari utzi beharrean, benetan, eta ganera mundu mailan dagoen problema baldin bada energiarena, ezin da utzi merkatu librearen esku, produzitzea, erostea eta banatzea. Badakit, utopia badela gaur egun, ez? Baina iruditzen zait bebai,
importante dela bebai apur bat perspektiba mantentzea, ez? Osea, daude sekulako interesak, dirudunen interesak, eta energia produzitzen duten, lanak eta bar, eta hori da, baldintzatzen duena, ze energia produzitzen den, eta nola kontsumitzen duen, eta nork kontsumitzen duen, eta ze prezioetan, klaro. Nik kontsumo guzti horren kontura esango nahiko gainera, gutxiko, Gasteizko alkatea ere kontra dagoela esan du, inguruetako alkateak ere kontra daudela, eta horra agertzen dira sigla politiko batzuk, baina gero lehen lotu nahiko nuke Garoñako energia hori parte bat bintzat, edo hortik gainera asko edo gutxi ez dakigu, baina zo zerbait segurenik, eta beste energia nuklearretatik baita, abiadura handiko trenarentzako izango da. Orduan hor ere kritika handizan barra ikusten dut, nola alkateek alde batetik Garoñari esesko ematen dioten, baina gero beraien alderdiek Euskal Herri mailan tren horren aldekoa diren, eta tren hori gainera nahiko modu autoritario batez baimendu dute eta erakitzen ari dira, eta tren horrek ez aurreko azelako inbertsio bakarrik, gero ere kostu energetiko handia dauka, eta hortaz ere, faltan ikusten dute alderdi politikoen aldetik eta alkatearen aldetik beraien alderdiekiko kritika hori egitea. Iragarkien tartea eta berehala izango gara bueltan. Erradioaktibitatea behar bada ez, baina murrizketak bai sufrituko dituztela funtzionarioek izan ere, solatak izozteaz batera, behar bada lanaldia ere luzatu egingo zaie. Ze iritzi horren inguruan? Beharrezkoa da krisi honek bultzaten gaituelako neurriak hartzera, ala enplegu publikoaren alde eta baldintza honen alde egiten jarritu behar dugu? Hemen nire kideak esan duen bezala, nik uste dut hauek guztiak direla aitzaki, krisia da orain aitzaki, nik ez dut ukatuko krisia dagoenik, baina krisia dela aitzaki hainbat eta hainbat egin nahi zituzten edo nahi dituzten, hainbat eta hainbat murrizketa, aldaketa eta bat burutzeko hori argi daukat, aitzaki hutsa da. Hemen gertatzen dena da, sistema liberal, ultraliberal batean sartuak garela aspalditik, ez dakit noiz behin irten garen, baina gero eta sartuago ikusten ditut gure buruak. Eta orduan, oso zaila zeukaten, mendetan langileek lortutako horixe lorpenak, ezabatzea, argudiorik gabe eta bar, eta naizta saiatu egin diren eta egon diren murrizten apurka urteetan, baina orain urrezko arrautza jartzen dituen olioa aurkitu dute, krisia da olioa, eta urrezko arrautzak behitu, murrizketa guztiak, ez? Eta orduan nik uste dut sindikatu guztiek, baina ez sindikatuek bakarrik, baizik eta langile garen guztiok jarri behar dugula murrizketa guztien kontra. Langileen murrizketa guztien kontra. Bestelako murrizketak egin beharko lirateke, hemen behin baino gehiagotan aipatu dira behin betiko bizitzazorako pentsio horiek hainbat politikarik ministro izan dakok, eta horiek murriztu, kendu, ezabatu, horiek ez daukate zentzurik. Monarkia bat eukitzeak ez dauka zentzurik, murriztu, kendu, horiek dira murrizketak, eta milioiak aurreztuko lirateke horrela, baina hori ez, hori uki ezina da. Zori, honez, ez dakit nola baita esatea gaten, atera da Urdangarin, baina Urdangarin ez dakit ezote duten erabiliko apropos, beste guztia, dagoen bezala, mantentzeko, ez da? Orduan, hor beti izaten den txibo espiatorioa izango ote den ez dakit. Kontu hori guztia da, esateko kontra nagoela, oso azerren nagoela, eta gainera oso azkarrak dira eta jendea leloegia da, ez dakit leloegia den, baina ematen du, ze haiek badakite oso ondo, lehenengo eta behin sartuko gara funtzionarioekin. Eta funtzionario hori oso ospetxarra jarri digutenez, haiek beraiek, urtetan eta urtetan, kaleko jendeari ez zaino inporta funtzionarioi egiten bazaizkien murrizketak.
Baina ez dira konturatzen murrizketa horiek, lehenengo eta behin, ai ere egiten zaizkiela, hasiak dira egiten aspaldin, orain lan reforma berria egin nahi dute eta kaleratzea haren merkeagoa, oso merkea da, ia doakoa da, haren merkeagoa nahi dute jarri orain, eta ez dira konturatzen, despistaturik dabiltza, funtzionariak, baina funtzionariak gara milaka batzuk, baina funtzionariak ez direnak ere, problema berean daude, orduan murrizketa guztien kontra egon behar da. Eta salbuespenak salbu, nik beti esaten dut, greba bat dagoela, ni langileekin. Osa, seguru, arrazoi dutela. Agian euneko ez naiz egongo ados. Baina printzipioz, eta jakin gabe, alde jartzen naz. Gero, ja, interesatzen bazait, ikertuko dut eta ikusiko dut. Baina ez, funtzionarioak aipatuta, gehienak automatikoki, oso ondo, funtzionarioek gehiegi irabazten dute. Funtzionarioek gutxiegi lan egiten dute. Eta egia balitz, absentismo handia dagoela, ez dakit dagoen, baina egia balitz, beste mekanismo batzuk egon behar dira hori kontrolatzeko, ez da? Hori gertatzen da orain, aidoiez gaixotasunena, ezin gara gaixotu, eta gaixotzen bagara soldataren erdia kobratuko dugu lehenengo 3 egunetan, eta 4. aurrera are gutxiago, ez dakit zenbatgarren erarte, eta, bueno, hau, onartezina da, batzuek esango dute, beste enpresa batzuetan ere egiten da. Bueno, ikusi behar da, enpresa batzuetan ez, beste batzuetan bai, eta egiten denean ikusi behar da, erdia baino gutxiago kobratzen duen jendeak. Hori ikusi behar da, ez du sinisten. Baina ora balitz ere, ez da arrazoia ados egoteko, ze, haizu, errebindikatu behar duzuna da, zu zauden enpresa horretan ere euneko 100 kobratzea. Ez besteek gutxiago kobratzea. Horrek ez dauka zentzurik, hori atzeraka joatea da. Baina hori gertatzen da, jende askoak buruan dauka ez, ospetxarra aipatu duzuela egia da, behar bada hori dagako ez, pertzepzio sozial hori, funtzionarioan gaineko pertzepzio sozial hori ez, jendeak kritikatzen du funtzionariek gehiegi irabazten dutela, kritikatu beharrean behar bada besteek gutxiegi kobratzen dutela ez? Hori da. Eta gainera, gauzak asko aldatu dira. Niko goratzen dut, ni hasi nintzenean funtzionariadoan, nola baita esatearren, nire lagun batzuek iaia iseka egiten ziaten, hor sartzeagatik, hor oso gutxi kobratzen zelako, edo zein lantegitan gehiago kobratzen zuen langile normal batek, ez? Gertatu da, gauzak txarto joan direla, eta orain langile normalek badaude asko kobratzen dutenak, baina gehienek nik baino dezente gutxiago kobratzen dute, eta nire lagun ziren haiek barre egiten zidaten, orain nik ez diet barre egiten edukazioagatik, baina gehiago kobratzen dut nik. Baina gehiago kobratzeak ez du esan nahi gehiegi kobratzea, ze gero eta gutxiago benetan, ikalkuluak eginda daude, azken urte hauetan, kendu digute hori erosteko eta gastatzeko eta gaitasunean, ahalmenean, euneko 15 inguru, kendu digute, ez dakizen bat urtetan izoztu digute. Izostea da, jaistea, hori argi dago. Baina gainera, batean jaitsi eta guzti egin ziguten, benetan jaitsi ez bakarrik izoztu. Eta prezioak gora, baina nire soldata edo bera edo gelditzen da. Zer da hori, ez? Eta horrela urtetan, ez da hasia urtean edo iaz, urteak daramatzagu horrela. Orduan, ez dut ikustenik, en fin. Nabaitu da zerren nagoela. Nabai nik uste argi geratu dela, Gero behar bada azaldu berriro. Ez oso gaina dinamika perbesoan sartzen ari dira. Alde batetik, hasi ziren, bueno, aspalditik, baina azken honetan, lehenengo hori, nolabait langile sektore batzuk, bai desprestigiatzen eta ia, hemen ez dakit, kulpabilizatzen, baina argi eta garbi. Hasi ziren metroko langileekin, orain dela gutxi, eta orain jarraitzen dute hemen funtzionariekin, eta gero jarrituko dute beste edozein olako sektore batek errebindikatzen baldin badu bere orain arte lortutako horiek, ez, lorpenak. Nik uste dut, nik gustatuko litzake jakitea, beraiek esaten dute, eta uste dut gezur galanta dela, eta gezur handia dela, lanpostua, beraien obsesioa dela lanpostua sortzea eta krisia konpontzea, ez? Eta, bueno, gero ikusten duzu neurri hauekin justu, eta gaina matematikoki forogatu daitekena justu kontrakoa lortzen dutela. Eta horrela pentsat inoiz lanpostu bat ez dela sortuko. Gero beste alde batetik, nik gustatuko izan jakitea, hor, aurrestea pentsatzen diru hori, 80 milioi edo 1 milioi horiek, zertan erabiliko duten, ez? Hori ez dute aipatzen. Esaten dute, beraien presupuestoan hori horrela kalkulatuta zegoela, eta orduan, bueno, beraiek jakingo dute zertarako izango den diru hori, baina ez dute aipatzen zertarako izango den hortik aterako duten dirua.
Eta gero, beste alde batetik, hori, hemen aipatu dena, ez? Manuel aipatu duena, absentismoarena, nik uste dut ez dela absentismo existitzen dira absentistak izatekotan, edo existitzen badira, oso errez daukate hori kontrolatzen. Nik seguru nago, badaudela sektoreren bat, seguru aski, hori detetatuta daukatena. Hori kontrolatzea oso errez. Kontrol gehiago egon beharko litzateke funtzionarioen inguruan eta... Nik ez dut esaten kontrol gehiago, nik esaten dut kontrolatzeko modua badaukatela dudarik gabe. Eta berriro absentismoa aipatzea horrela da, berriro ere jotzea, berriro leku berdinean, ez da hiltzearen buruan, hau da, hemen zuek zarete, funtzionarioa zarete, hori oso ondo bizi zaretenak eta punto. Eta iaia delinkuentea zarete, gaur egun dagoen krisiarekin. Orduan nik uste dut, absentistak baldin badaude, hori kontrolatzea oso horrez daukate. Nire ustez, ez dakit. Nik, ez dakit, igual, kontako esan dit, nik orain artean ez dut uste funtzionaritatik edo sindikatuetatik edo lako murrizketa bat edo izoste horiek gehiegi arduratzen dietenik edo dizuetenik. Ze, azken finean, ez dakite zen bat galtzen duzuen urteko, baina ez da aparteko gauza bat. Nik uste funtzionarien atzetik hobetoen daukatena dira lan baldintzak direla, ezta? Eta hori da, azkenean nik uste, horretara jo nahi dute balde batetik, gobernuetatik, lan baldintza horiek sindikatzearena eta guzti hori nahiko berez ematen die korporatibutasun hori aspektua, ez da, osea, nolabait euren eskubideak defendatzeko aukera dute. Eta hori ez da gertatzen beste lanpostuetan edo beste gremio edo sektoreetan. Eta hori nik uste hori dela barain Greziako kontuarekin eta krisian kontu guzti horikin eta orain Estatu Espainolean sartu nahi dutena, nolabait justo jende franja hori edo horri erasotu, ez hainbeste soldatan kontua, ze hori Metro Bilbaon eta ere esaten zutela ez zela soldataren asuntoa, baizik eta beste gauz bat zegoela hortik atzetik, eta nik uste hori lan malditzen kontua dela. Hortik ere lan malditzo horietatik azken finean lortzen dute sindikatuek afiliazioa eta eurei kasu egitea eta indarra nolabait esateko, eta nolabait hori ja puskatzen denean edo hori estatuak edo gobernuek puskatzean lortzen badute, hortik hasiko da hausketa edo sindikatuen kalera hori. Beste sektore batzuetan adibidez eraikuntzan nabaria da eta argia da, noiz baiten afiliazio kontu hori eta sindikatuen agrupazio hori apurtzea lortu zutela gremioko enpresarioetatik edo zera. Eta orduan hori ikusten dira nolako urtetan zehar nolako desmanak egon diren eraikuntzen aldetik eta egia da peoi batek lortzezakela unibertsitateko irakasle bate baino soldata handiagoa, ze ordu estarpilo bat sartzen ziren, eta egia da urtetan zehar eraikuntzak horren inguruan bizi izan dela, eta jende pilo bat ere ordu estarpilo bat sartuaz, nola baiteko poterak ezituko bat lortu izan duela, gero ikusten dugunez guzti hori puskatuz da eta iraganeko kontua dira. Baina nik uste sindikatuen aldetik, alde batetik hori lan baldintzen kontua dela eta beste alde batetik sindikatuek nik uste oso kexu izan direla gobernuaren gehiagikeri bat izan delako, esan du ez bagara ados jartzen, nire jarriko ditut nire zerak, baldintzak eta gustatu edo ez gustatu, hortxe jan ditazu eta jazta. Atxarte? Komentatu genuen aspaldi, ez da krisia bazetorrela eta krisian sartuko ginela eta bar. Eta ikusiteken, nondi joango zan kontua, horre lan merkatuaren reforma, azkenean zerbitzu publikoak eta nolabait estamentu publikoa bera bai ikutzeko eta orain arte ukiduen blindaje hori edo bai lan baldintzena eta bar, puskatzera zijoazela zertarako privatizaziorako, hau da hor badago sektore handi bat, non enpresa pribatuek ez duten etekinik ateratzen ondino,
enpresa publikoak eta nahi heldu diren tokiraino, eta badago hor ondino beste masa bat, non negozioa egin daiteken, orduan. Bai irakaskuntzan, bai osasun bidean, bai daude pila bat sektore, non publikoa murriztu eta pribatua zabaltzea da helburua. Eta hori, aurre ikusten zen eta ikusten da orain. Eta harremanduta Imanolek izan duenarekin, ados nago jendeak pertzepzio hori daukala, guztiz, erabat, eta gainera hitz egiten da funtzionarioei buruz zera bakarra izango balitz bezala, osea, nik ez dut asko ezagutzen, baina baude funtzionarioak 1.000 eurotik baino apurba gorago irabaziko dutenak, 1.100, 1.500, eta funtzionarioak irabaziko dutenak 3.000 gora. Segun eta ze instituzioetan zauden, segun eta ze eskalatakoa zaren, segun eta ze ikasketa dituzun, eta segun eta ze lan egite duzun, eta bar, orduan bai, generalizatzea, eta esatea, bueno, kristo guztiari izotzen zaizkio soldatak, ez da kristo guztiari jisten zaio euneko ez dakizen bat. Egongo dira funtzionarioak oso estu daudenak gaur egun bai, orain arte ibili bazara 1.100 eta pikuko soldata batekin, eta iaz egon ziren jeitxierak, edo euneko famatu hori bueltaka, eta beste esan nahi dut, arazoak edozein langile bezala, ez? Baita egia da, badagoela jarrera bat, esan beharrean, hori da eredua, edo bai lan baldintzen inguruan, eta funtzionarioak nolabait eredugarri izan diren horretan, segurtasun bat, eta izan beharrean hori da eredua, ez da, hoiei bebai kendu diezaietela, danok izorratuta egon gaitezen berdin, ez? Horrela ez dago enbidiarik, edo ez dakit nik oso ondo zer den, ez? Eta, ez dakit, nik uste dut, bueltatzen garela, zu komentatu duzunera, azkenan krisiarena da, aitzaki ederra, benetakoa denean eta benetakoa ez denean, da aitzaki ederra, orain arte mugitu ezinak ematen zuten gauzekin atzera egiteko, ez? Eta azkenean muga horiek kentzen doaz, eta orain dago, karta blanka, sakoneko aldaketak egiteko guztiarekin. Azken batean, argi dago, egin nahi dutena da, hoize, publiko den guztia, pribatu bihurtu. Dana, aurrezki kutxak ere, ja, agur, joan dira, orain banku bihurtu dira, momentuz ez dira egunean pribatu, hemengoak, ikusiko dugu. Nahi nuke ez izatea, baina ikusiko dugu. Eta aspaldin egin zuten energiarekin, egin zuten garraioarekin, egin zuten komunikabideekin, egin zuten guztiarekin. Eta orain, hoize, gelditzen zaien azkena, osasun mundua, hezkuntza mundua, eta hori ere, beraiengatik, hori ere dana kanpora eta dana pribatu. Eta jendea konturatu beharko zen, eta jendea oldartu beharko zen horren kontra. Azken batean, oinarria da, gainera da zentzugabekeria bat. Zergak igotea ondo egon daiteke. Zerbitzuak gero onak badira. Baina zerbitzuak kendu, eta zergak igo, horrek ez daukesankarik ez bururik. Baina abiadurako trena jarriko digute, Bai, hori oso ondo iruditzen zai, badakizu ni alde nagoela. Zure soldatarekin. Baina, ez, bueno, ez ditxantxetan esaten dut, ez? Askotan komentatu dugu, gaur ez da gaia, baina tren itxuroso baten alde banago, agian ez egiten ari diren bezala, eta ez egiten ari direna, eta ez horren abiadura handikoa baizik eta hartaineko, ez dakit. Bat egiten duena, ez? Frantzia eta Espainiar artekoa. Baina, esan nahi dut, ni trenarekin ez nizatekela sartuko. Baina bai, beste gauza askorekin. Eta gainera, hori, duela asko, komentatu genuen, ordezkorik ez dutela jartzen, baja hartuz gero. Eta, bueno, hori kristolako ondamendia gehiagi izatea da, baina eragozpen handiak ekarri ditu horrek irakaszentruetan gutxienez, bai? Eta azkenean, jendak zer egiten zuen, baja ez hartu, nahiz eta gaixorik egon. Orain, are gehiago, gutxiago kobratuko baduzu bajan egon da, joango zara gaixorik lanera. Edo ez zara joango lanera, moldatuko zara lankidekin konpontzen, baina baja ez duzu hartuko. Orduan, hori zer da, hori da kalitatearen kontra joatea, baina ez zai inportaz, ez zai interesatzen kalitatezko hezkuntza eukitzea, hori gezurra da, interesatzen zaiena da privatizatzea, hori da kontua. Eta desprestigiatzea bai, publikoa, kalitatea galtzen da. Eta gainera ez dute zera horreztuko, kalkuloak egin dituzte eta orain gutxi gora bera arte egon diren bajak, egonez gero be oso gutxi aurreztuko lukete. Baina aurre ikusten da, neurri horrekin, garo, eske kontra esana da, absentismoa ekiditea baldin bada helburua, ez da aurreztea. Absentismoa ekiditea. Orduan ez dute aurreztuko, absentismoa balitz eta gezurrezko bajak balira, orain ez dituzte hartuko. Orduan, bueno, zer gertatzen da. Eta azken batean, berrietan esan dute gripea badatorrela, ezta? Gripea badator, eta gripea jota baldin bagoaz denok lanera,
esan dute oso erraz kutsatzen dela. Kutsatuko bitugu guztiak, eta umeekin eta daudenak ume guztiak ere kutsatuko bituzte, azken batean, osasun publikoko arazo bihurtuko da, benetan, ez? Hau da, zentzu gabekeria. Tordan erosiko dira, milioika bakuna. Txerto. Hori da, eta gero ez dakiten ez egin beraiekin, eta bar. Atxartek aipatu duena blindajearen adibidez, zentzu hortan, lehen aipatu dugu, ez? Pertzepzio sozialaren arira, jendeak kalean hainbat kritika egiten dituela. Tartean nik ere entzun izan ditut adibidez, funtzionarioek betirako lana eukizea kaltegarria izan daitekela eta horren gaineko kontrol handiagoa egon beharko litzatekela, ez? Norberak urteekin demostratu beharko lukela benetan prest eta ondo eta kapaza dela oraindik ere lan hori egiteko eta ondo egiten duela. Nik kritika hori entzun izan dut, ez? Betiko lanaren kontua. Zelan ikusten duzu hori? Nik ez dakit, nik irakaskuntza mundua ezagutzen dut pixka bat, eta bakoitzak hor oso arlo ezberdina daude. Funtzionaritza munduan, oso arlo ezberdinak. Eta nik uste dut, zuk esaten duzun hori, arlo batzutan nabari geratzen dela, kanporatzen dela. Orduan hor utxune horiek nik uste dut evidenteak geratzen dira hainbat sektoretan. Eta esate baterako, hori, pentsatzen dut irakaskuntzan hori nabari egiten dela. Eta nik uste dut horrelako egoera batean bizi den langile batek, nik uste dut berari egiten zaiola hori jasanezina epe laburran edo epe ertainean. Eta berdin osasun gintzan pentsatzen dut. Gero ez dut esan nahi beste arlo batzuk egon ez daitezkenik hori nolabait disimulatuago, ez dakite aurrera egin dezakenik. Baina, bueno, nik ez dut uste hori horrela denik sektore guztietan, inondik ere. Eta ganera, non daude planak adibidez, Patxi Lopezek zenbatean jaitziko du bere soldata. Esan nahi dut, ados nago momentu batean, voltatzen ez berdinera, planifikazio batekin, ez? Esan nahi dut, momentu batean gerta daiteke lan merkatuan ez dakiz aldaketa egin behar izatea, lan publikoetan beba ez dakizen murrizketa egin behar izatea, ados, auskalo, agian bai, ez? Agian, ni ados nago horrekin guztiok estutu behar dugula, eta bar, baina eski guztiok esaten dugunean, da guztiok, eta ganera nik uste lehentasunak bai markatu behar direla. Hau da, beste maila batzuetan mugitzen dira askoz be diru masa handiagoak, eta inok ez ditu kontrolatzen, eta inok ez ditu planteatzen aldaketak, inok ez ditu planteatzen murrizketak, ezu jarri ditu zorra adibide batzuk, baina eske txantxa ematen du. Momentu honetan da irrealagoa hori energia kontsumoaren inguruko filosofia aldatzea baino. Ez da inon planteatzen, instituzioek egiten dute, eta, bueno, instituzio ezberdinek eta organismo ezberdinek gainontzeko entzako banatu murrizketak. Baina ez da inon planifikazio bat egiten beste maila batzuetan, ez? Eta mugitzen dituenak sekulako dirutza handiak, ez? Adibidez. Eta abiadura handiko trenaren adibide bada, baina horrela infrastruktura pila batekin ez dena planteatzen gelditzea, aireportuena, eta egiten ari gara, diru kantitate batzuekin, diru kopuru horiekin igual zitzaila funtzionariei soldata. Da mundu alderantziz, planteamendua dago eginda alderantziz, horrela, abstraktuan esatea gaizki edo ondo ez dakizar, baina non dago gainontzeko guztia, ez? Eta horrekin lotuta, ez dakit beste hainbat kontu iruzurrarena, eta hainbat eta hainbat kontu daude. Ez kontua da, gauza batzuetan ezin dela eskua sartu, eta gauza horietan ezin denez eskua sartu, eta ganera orduan ez dirurik gehiena, sartu behar da, beste mailetan, eta azkenan da langileen artean, bai publikoak eta bai merkatu pribatuan egitutenak, hor sartzen da eskua, hor murrizketak dira askoz benabariagoak eta askoz bekaltegarriagoak, eta ganera, hori, lortzen da gainera, enfrentatzea batzuak besteekin, ez egoteko, nolabait perspektiba hori galtzeko, eta gure artean diskutitzen gauden bitartean, horrela gainontzeko jarritzen dute lapurretan, ez? Nik izan behar nuen, bankuek adibidez irabazten dutena, ez dela giza bidezkoa. Hori, erlijioaren batean debekatu eta guzti egiten dute kobratzea dirua ustearen truk, eta bar, pekatutzat hartzen dute, nik ez dakit pekatu izan behar den ala ez nasartzen olako divinidade kontuetan, baina giza legearen aldetik, bai, esan dezaket, ez zaidala batera onargarria iruditzen, jakitea gainera argitaratu egiten dute zenbat kobratzen duten eta zenbat irabazten duten soldataz aparte
bankuetako goiko postuetan daudenek, eta azken batean haiek sortu zuten krisia, ez? Eta ez dira lotzatzen, hori lotzagarria iruditzen zait. Horiek guztiak egon beharko lirateke gartzelan dekretuak horretarako ez besteetarako. Guazen beste gai batekin. Wifiaren inguruan hitz egingo dugu orain, izan ere, azken aldian nahi bat izan dira horren inguruan hitz egin duten plataformak, ez? Askok esaten dutena da, eskoletatik kanpo egon berko litzatekela wifia kaltegarria delako osasunarentzat eta beraz, umeek ez dutela wifia zertan erabili behar izango. Ez dakite zuetako nor dagoen horrekin ados, nor kontra, nork uste duen ez dela inbesterako? Ni pertsonalki rollo txarren bati wifiak, orduan. Eskoletan, ez liburutegitan, ez. Nik uste gauza horiek ganera, mikroonda sana bezalakoa da, ez dakit ni leyenda urbaneko izango gian, baina badaude beti hor bulo hori uinena eta ez dakit zerta uinez inguratu hori bizi garela eta kantzerrarekiko lotura zuzen hori eta guzti hori. Orduan, aputxoa beldurtiak edo hipokondriako gareno, beti gabiltza horren kontura atzera eta horrela. Eta nik uste gauza bate frogaturik ez dagoenean, eta gainera, ez dakit, hori, mikroondasa eduki dietxakezu zure etxean nahi baduzu, eta oso paranoiko bat zara, ez duzu mikroondasik eta labian egin edo batetaki, ez dakit, edo supazterrean, berdin zait. Binon, karo, ja liburutegi batera sartu edo eskola batera edo erekuntza publiko batera eta hor ja wifi-a edukiezkero, berton bestakit, niri lehitzereko gustatuko. Pertsonalki, bestakit, funtzionari banintza eta diputazioengo banuke lan, eta hor wifi-a balego, lehitzereko gustatuko. Eta horren umeekin berdina, nik uste ere, justo, bestakit, azkenian, beti biliko dira umeak ere gizartunetan bizitera, gure hirietan bizitera, eta hortxe uinak alde batetik bestera biltza unero, baina ez dakit. Ni frogatu arte ez dela, enuke saiatu nintzateke alik eta leku gutxienetan egotea wifi-a. Baina, problema da bai ez dagoela ikerketa independienterik. Esan nahi dut, zaila da, eta are gehiago estatu espainolean badakigu zientzian zelako inbertsioa egiten den, baina mundu mailan bai, azkenan bueltatzen gara berdinera, hor daude lobby pila bat eta kaleratzen diren estudioak dira eurek egindako ikerketak, orduan, edo emaitzak ez dira konkluyenteak, edo ezin da demostratu, edo gelditzen da irekita, ez? Edo, inkluso dana oso ona da, mikrouinak eta dana da zoragarria. Eta ez dago, benetan ez dago ikerketa independienterik, eta dauden apurrak ez dira bat ere baikorrak, ez? Orduan, nik ustut bai, nolabait eta gaba eslo egin behar dugulako lasaitasun batekin, ikerketa horiek daude eta gu horrekin gelditzen gara, ez? Osea, ez dago frogatuta kaltegarria danik, ez? Baina, zalantza egon badago, eta badago bai ezintasuna kontrakoa frogatzeko. Horrelako ikerketa gainera denbora behar dute, ze gauza hauek berriak dira, eta bar dira urte batzuk ikusi arte ze ondorio dauzkaten, eta bar. Eta ez dagoena, desde luego, da borondaterik zalantza horiek alboratzeko, argitzeko, eta beretan frogatzeko ez dela kaltegarria. Eta gero, eta apur bat astuna jartzen ari naiz, baina ni adibidez wifi-arekin lehen bizi nintzen etxean, jasotzen dituen ordenadorean 50 wifi baino gehiago. Hori ezin da, eta ezin nintzen engantzatu batetan bez, ezin nintzen engantzatu. Hori da, ganera, araiko paradogikoa, ez? Osea, 50 zera leku berean, hori ez da posible, hori bez ezin da antolatu. Hau da, komunitate batean, bakoitzak auki behar du bere wifia, eta hausokide guztiek hartu guztiena, eta esan nahi dut, berriro bueltatzen gara kontzepzio horretara, ez? Hemen bakoitzak antolatzen du berea, eta hor konpon, eta ondokoak nahi badu wifia ondo, eta ez badu nahi bebai, ze jarriko diot, ez? Orduan, eta gero, eskolen kontuarekin eta horrela, Europan eta dana joera orain da justo kontrakoa. Zalantzen aurrean, eta bada espada, eta ondorioak... Alemania eta Suitzen adibidez? Hori da, ez ditugun ez ikusiko, ari dira, kentzen. Momentu batean, duela 10 urte berrikuntza sana eta bar, orain ari dira atzera egiten bada espada. Eta gu orain goaz, wifi-a jartzera leku guztietara, ez? Ja, beste batzuk eskarmentua daukatenean. Eta ganera, badaude bebai, eta enpresak gaur egun wifi eta internet eta teknologia horietan mugitzen diren enpresak, badaude investigazio lerroak eta gauza asko sortuta ja alternatibekin. Segertatzen da amortizatu barik daukagula ondino aurrekoa, ez? Eta hori da, ondino badago jendea, berrialdeak eta bar, kontu hauetan
dirua gastatzen. Eta orduan, enpresei ondino zai interesatzen, teknologia berriak direnak arrisku gutxiagorekin, zalantza gutxiagorekin, eta bar guzti horik kaleratzen. Etorriko da, beste fase batean edo, baina ondino amortizatu behar da, hau, eta gertatzen dena da, antza, nahiko zaharkitua dagoela. Aipatu dugu hasieran hainbat plataforma daudela adierazpenak egiten, ez? Gu horietako baten kide batekin egon ginen aurrekoan eta hementxe berak kontatutakoa. ADN-ekin zer ikusi egiteukia, hor alteratzio bat egiten dabe, notzu diez afektauenak, edo notzuk izan itekez afektauenak, umeak, gazteak, autun dagozan emakumeak, eta zart batzuk ere, edun sistema immunologikoa, arean alteratute dagoen, ezta. Horrek izango litzakez gehienak, baina generalean, dan hori afektetan dugu, beste sistema batzuk gorputzen ez die satzen, baina uin honik bai gorputzen satzen die. Nun, azkenean, hor bat duen, segun zelako defensa sistemak deukugu zen, defendioa gara, ala ez. Hortxe adierazpenak elkarte horretako kideak zioen, benetan kaltegarriak direla, ez bakarrik umeentzat, baita emakumeentzat ere, aurduan dauden emakumeentzat. Zelan ikusten duzue, zuk Imanolek eta zuk zeu, zelan ikusten duzue gaia. Batzuk diote behar bada, zergaitik hainbeste garrantzia eman wifiari, gero baldin bagaude denbora guztien mugikorrarekin. Lehen aipatu dugu, nuklearra aipatu dugunean, ikusten genuen energia elektrikoarentzako alternatibak gaur egun zaila direla, adibidez, kontutan hartuta parametro guztiak zaila direla alternatibak aurkitzea, alternatiba egokiena aurkitzea. Baina hemen alternatibak egon badaude, eta da kablearen bitartez eta zuntz optikoaren bitartez. Eta hori, batez ere, nik uste dut hori derrigorrez aplikatu beharko litzatekeela eskoletan dudarik gabe. Eta nire ustez, Europar Kontseiluak eta Europar Parlamentuak ere hori aholkatu dute, pintzat aholkatu egin dute, gomendatu dute hori eskoletan bintzat egin da deia. Eta nik uste dut oso erreza dela, hor alternatibak egon da, eta gainera uste dut hemen aurreko gobernuak uste dut kableatuta utzi zituela eskolaren atarian hori argune horiek hartzeko hortik eta ez daukatela besterik egiteko, konexioa egin eta punto eskoletan. Hori ez erabiltzea eta alderantzi sartzea hor beste sistema bat, nik uste dut ekonomikoki ere kaltegarria dela. Eta gero, Gipuzkoan uste dut Lezoko herri eskolan egin zuten da, hori da, ez dakit, rizar el rizo, esaten den hori, porque beraiek gurasok eta irakasak erabakitzen dute hori ez dela jarriko, kontutan hartuta irizpide hauek, eta orduan hemen pataleta bat bezala departamentoak hartzen dute, eramaten ditu ordenagailu guztiak handik kanpora, Ni nahiko eseptiko naiz berriro dinot. Alde batetik, hasi ginen mikrouin labeekin eta oso arriskutsuak ziren, ez ziren, eta astu egin da. Ja, jende guztiak dauka etxean, eta astu egin dugu gehienak, ez? Eta astu egin dugu kontu hori. Wifi bai, baina laberik ez. Gero etorri ziren hori mugikorrak edo deitu nahi duzuen bezala. Eta oso arriskutsuak omen ziren, eta ez dakiz zer, batez ere, gero ja hori joan zen erdia hasten, baina orduan antenak hasi ziren, mugikorretako antenak, ez? Eta antenekin badirudi gauza serioa dela, potentzia handiko zera zirela, eta hor egon dira, baina alere segitzen dugu antenez inguratuta, eta gainera, eszeptikoa naizela dinot, beharrezkoak direlako antenak, eta zergatik dira beharrezkoak? Gero eta konpainia gehiago daude, gero eta lehi handiago dago, jende guztiak, jende asko kendu du fijoa, kable bidez doana, mugikorrarekin bakarrik gelditzeko. Orduan, azken batean, horren guzti horren erruduna geu gara, esan nahi dute, hasieran nik noen mugikorrik nahi. Eta gero apurka-apurka joan nintzen sartzen, eta orain ez daukat, kanpoan utzi dudalako. Ez duzu planteatzen bere barik bizitzea, ez? Bai, egia da, oraindik ere ikusten dudanean, ume bat, mugikor bat belarrian, pasatzen du, ze arduragabekeria, ez? Oraindik iruditzen zait, argi daukat, edo, umeek hobe ez badutera biltzen, ez? Umeek ez dakiz zenbat urtera arte, baina. Eta gero eta gazteago txeak ikusten dituzu hor mugikorrekin.
Bueno, orain ez, baina orain gutxiago, etorri zen wifi eta orain gabiltza wifia gora eta bera, eztabaidatzen, baina errealitatea zein da, behitu, wifia daukat lanean, wifia daukat etxean, wifia daukat kaleko bazter guztietan, taberna gehienetan, ostatuetan, leku guztietan dago wifia, eta gainera, neuk, ostatura noa, eta galdetzen duan lehen gauza da, wifiko klabea zein da, edo badago doako wifirik, ez? Hori da, ostatu bat kontratatzeko begiratzen dutera wifi dagoen, askotan, ez? Nik neuk, esan nahi dut, bueno, ez dut hipokrita izan nahi, horregatik dinot, nahiko eszeptikoa nahi, azken batean erortzen gara denok, kontuatzen naz gero, kanpotik begiratzen dut, neuk ere egiten dut, ez? Eta azken batean erori egiten gara. Eta etorriko dira besteak, ez dakit hobeak ala txarragoak, hobeak balira hobeto, baina esan nahi dut, etorriko birela eta orduan segituko dugu berdin, agian kaltegarria da dana. Eta konturatuko gara, biltzen garenean, agian gero batozena konturatuko dira, ez dakit. Nik uste dute, baina eziketa kontua ere bada, ez? Osa, esan nahi dut, nik bintzat eskolan, aukera daukat hori kontrolatzeko. Hemen aipatu da lehen plangintzatzea, oza, gauza plangintzatzea. Nik uste dut eskolak olako gauza guzti horiek kontutan hartu behar dituela. Tabakoarekin gertatu inguratuta gaude. Eta bueno, plangintza... Mugikortasun kontua dago eskolan, esan nahi dut. Niri ere, ez zaitzartu iruditzen posible bada alden neurrian, politiko txarrek esatuten bezala, alden neurrian, hori da esetxe esatea, baina alden neurrian. Alden neurrian, dana kable bidez egitea, niri asko sobetu iruditzen zait. Horrela, lasaiago eratuko nintzateke. Baina, zer gertatzen den? Kablea esan duzu ipineta dago, ateraino. Eta hortik hartzen da, baina gero, barrutik wifi bidaltzen da. Zergatik, orain ordenagailu txikiak daudelako, mugitzen dira lekuz leku, ikasle bakoitzak norberaren mahaian izaten du, eta bar. Eta orduan, zer egin behar da? Mahai bakoitzean entxufe bat ipini, hori oso deserosoa eta zaila izango litzateke. Horregatik, wifia oso erosoa da mugikortasunaren aldetik ikusita. Baina benetan, arriskutsua bada eta batez ere umeentzat, orduan planteatu beharko nuke, egingo dugu beste modu batean, eta mahaiak ez dakit hormaren kontra jarri eta hormetan entzuzak ez dakit. Askoz gauza zailoak egin dira eskoletan eta egiten dira. Jantokietan kontutan hartzen dira, ez dakit zeliakoak direnak, eta beste direnak, eta beste direnak. Eta hori atenditzen da, nik uste dut, proposamen horrekin geratuko gara, izan ere denbora gortu egin zaigu, beraz, zuei eskerrak emon etortzegatik, eta zuei izan kable bidez ala kable barik ere, zaio hau interneten ere ikusteko aukera izango duzuela. Bestela, lasai egon, datorren astean berriz ere, hemen izango gara. Ordura arte, ondo segi, Gabon.